Egunon, guretzat benetan mugarri bada, Victorio Eugenia Antzokian erakutsi ahal izatea gure lana eta partekatu ahal izatea Donostiako entzulegoarekin, ez? Donostia baita Euskal Herrian Bilbo ekonomiaren hiria den bezala Euskararen eta kulturaren hirianek izan nuke Donostia dela, ez da? Eta horregatik gatoz benetan gogotsu Donostiarrei erakustera gure lana. Bueno, nondik gatozen gu? Argi dago, ez da. 1997an Eresoinka izeneko egitasmo bat sortu zen, han ja bazegoen irudia, bazegoen dantza, bazegoen poesia eta musika, ez? Gero ez Dokamailuk ere egin zuen 70ko hamarkadan, batu zituen baita ere irudia, musika, poesia, hainbat eta hainbat egilek egin dute uztarketa hori, eta gu ibai hortara gatozen sortzailea gara, ez? Hortik gatoz, belaunaldi berri bat, baina ahaztu gabe aurretik egindako.